Bueno, felicitarles por el aniversario. Bueno, no sabía que paraban todas. De verdad que se paraban. Hola, tenía que bajar el coche. Hemos visto así, Arratsalde hon, hemen Arrasate Margo taldea gaude, gure erakusketa jarri dugu, 23 pertsonek osatzen dugu taldea, eta hemen parte hartzen dugu gehiengo batek. Oso talde anitza da, teknika aldetikan, gustu aldetikan, obra eta gure adierazpen artistikotikan, oso desberdinak gara, baina aldi berean bat gara. Hori da erakutsi nahi duguna. Gehiengoak bi obra jarri dute eta obra handia daukagunok jarri dugu bat. Orduan ikusiko dugu oleo, akrilikoak, akuarelak, figuratibo, erretrato, pertsonak, paisaiak, denetatik ikusiko dugu. Talde hau osatu zen 1989 urtean, Arrasaten, udaletxeak eman zigune lokal bat, eta momentu honetan kulturrolan gaude. Ricardo Azkargorta Bergara eta margolariak ematen digu formazioa astean behin, eta berak ahalbideratzen du pixka bat gure aurrerapenak eta gure formazioa. Hemen tematika oso anitza dago, pertsona batzuk hartzen dute natura, basoak, lorak, landarak, argitasun horiek. Beste pertsona batzuk jotzen dute abstrakzio mailara, materiak sartzen, kolak, hautsak eta manipulatuz. Beste pertsona batzuk hartuko dute erretratoak. Modu, hemen, justo hiru pertsonek hartu dute erretratoak oso modu desberdinetan. Gero, baita akuarela nahiko dago, itsasoa hartzen da, eta itsasoaren argitasunak, kaiak, elurraren argia eta indarrak eta bere efektoak, eta baita paisaia lehorrak, Beatrizek egiten du beti ateak, zerraiak, gauza lehorrak, eta nolabait bakoitza daukagu gure identitatea edo gure gustoak adierazteko gure hizkuntza daukagu talde honetan. Nik uste dute oso ikusgai gelditzen dela hau erakusketa honetan. Erakusketa hau ikusgai dago gaurtik maiatzak 20 arte, ordutegia goizeko 9:00 ordu 1:00 arte, eta arratsaldeen 3:00 9:00 arte, eta larunbatetan 10:00 ordu 1:30 arte egongo da ikusgai. Hauxe da gure erakusketaren ordutegia. ¿Qué por si acaso lo igual? Sí. La otra. Sí. Mucho de ahí, pero eso lo arreglas ahora. Se viera, sí, al final está que son... No, está... En general se ve muy bien. Ay, pues son no. Es que tan... Pues mira, Nuri ha mejorado un montón, El otro día le vi uno, pero que en poco tiempo ha hecho. Cuando los primeros